itsasoari pasatzen dugu gure kutsadura, externalizatzen dugu gure kutsadura. Berdin da, Gipuzkoako hondakinak erretzen ditugu, externalizatzen ditugu gutxienez Zubitaraino eta Zubita ingurukoetaraino. Eta gero, eskoria nola bialduko dizkiegun, gu baino pobreago beste batzuei, haiei externalizatzen diegu. Horrek, nolabait funtzionatu du, aliketa, bumeran bat bezala, bueltan etorri zaigun arte. Soluzioa kolektibo izango da derrigor. Eta kolektiboki erabaki dugu ez konturatzea, eta gure bizimoduak bestengan dituen ondorio eta eraginez.